Pues muchas gracias por la presentación y Mila esker, gonbidapenagatik, eta hasteko eskertu egin nahi dizuet gonbidapen hau. Oso jardunaldi interesgarria izango da, eta barkamena eskatu nahi dizuet ezin naizelako bertara joan, baina ezin izan dut bertara gerturatu presentzialki. Eskatu didate pertsonalizazioaz hitz egiteko, eskubideen ikuspegi horretatik. Baina iruditzen zait salburua dagoeneko gauza asko esan dituela. Eta bat datorrela nik esan nahi nuenarekin. es plantear cómo... Eta planteatu nahi nuen, pertsonalizazioa zer den eskubideen ikuspegitik. Gizarte zerbitzuetan lan egin izan dugunok, beharrei erreparatu nahi izan diegu. Eta gaur dagoeneko pertsonalizazioaz ari gara, eta hau gertatzen da ez soilik ulertu dugulako pertsona desberdinak garela, baizik eta aldatu egin dugulako ere gure ikuspegia. Nor da pertsona erakundearen aurrean? Hori aldatu egin da. Eta aurreratzen dut pertsonalizazioa ez dela soilik aukera desberdinak ematea pertsona desberdinei, todos baizik eta ulertzea pertsona bakoitzak baduela bere bizitza propioa eraikitzeko eskubidea, eta erakundeak, sistemak egin behar duena dela bere burua antolatzea hori bideratu ahal izateko. Nik 3 zatitan egingo dut nire hitzaldia. Lehenengo parte batean paradigma aldaketa horretaz hitz egin nahi dizuet. Zer dakar beharretatik eskubidetarako urrats hori emateak. Bada bigarren puntu bat, zeinetan arreta jarriko dudan nire ikuspegitik, eskubideen ikuspegi horretan ezinbestekoak diren, bai? Eta amaitzeko labur azalduko dut zer arreta eredu, zer zaintza eredu beharko genukeen hori eskaini ahal izateko. Eskubidetan oinarritutako pertsonalizazio hori eskaini ahal izateko. Zertzalada batzuk emango dizkizuet, noski ezingo naiz sakontasun handietan sartu, eta ni zuzenbidearen filosofiaren katedradun naiz, giza eskubideekin lan egiten dut, beraz, hasteko esparru bat emango dizuet. Espero dut ez izatea abstraktu egia, nola nahi ere ikusi ditut ondoko saioak, eta segurazki gero hori guztia lurreratu ahal izango duzu. Beraz, paradigma aldaketa bat dago, bai? Beharrak dituen subjektu batetik eskubidea dituen subjektu batera igarotzen gara. Eta lehen aipatu dut. Gizarte zerbitzuak eraiki ziren beharren logika baten arabera. Eta hor bazegoen galdera zen zer behar duen pertsona horrek, eta galdera horretatik abiatuta identifikatu egiten ziren gabeziak, gabeziak ere balioetxe egiten ziren, eta horren arabera baliabideen esleipena egiten zen. Sistemak, erakundeak zekien zer behar zuen, ebalatzen zuen zer behar zituen pertsona horrek, eta berak erabakitzen zuen zein zen erantzun egokia. Eta pertsona batez ere bazen, eskuartze baten hartzailea. Eta egia da, paradigma horri esker, aurrerapen handiak egin ahal izan zirela. Batez ere, zaurgarritasun eta mendekotasun egoera horiei erantzun bat eman ahal izateko. Dena den, badakizue, egon zirela ere nahigabeko ondorio batzuk. Eta pertsona definitu egiten zen faltan zuen horren arabera. Hau da, erabakiak hartzeko orduan, profesionalek kontuan hartzen zuten zer behar zuen pertsona horrek. Eta arretaren kalitatea
profesionalen sentsibilitatearen mende egoten zen, edo zegozkien politikarien sentsibilitatearen mende, edo eskuartzak egiten zituztenen jardunbide egokien mende. Eta planteatzen dena da eraldaketa bat, giza eskubideen ikuspegi horren arabera. Eta badago planteamendu aldaketa bat, pertsona horrek behar batzu ditu, bai, baina zerbait gehiago ere badago. Eta hala, geure buruari galdetzen diogu ea zer eskubide egon daitezkeen kolokan, eta ea zer bete behar dituen sistemak eskubide horiek bermatu ahal izateko. Eta honek sinplea dirudi, baina baditu ondorio esanguratsu batzuk. Nolabait, behar bati, erantzun bat eman diezaiokegulako, baina eskubide batek, erantzun batez gain, errespetu, babes eta berme bete behar bat dakar berekin. Eta pertsona ez da eskuartzaren objektua. Eta aldiz pertsona bada eskubideen subjektu. Eta gai da erakundei eskatzeko sorditzaten behar diren baldintzak eskubide horiek bermatu ahal izateko. Horrek sakoneko eraldaketa bat dakar berarekin. Eta eraldaketa hori Nazio Batuek formulatu zuten lehen aldiz, giza eskubideetan oinarritutako ikuspegia zeritzon horren bitartez. Eta baita ere, lankidetzaren eremuan hasi ziren lantzen egia da, baina gero edatu eginda. Beste eremu batzuetara ere. Eta eskubideetan oinarritutako ikuspegi honen arabera identifikatu egiten da nor den eskubidearen titularra, baina identifikatu egiten da ere nor den bete behar juridikoa duen erakunde hori, normalean botere publikoei buruz ari gara. Eta horri dagokionez, hainbat arlo sozial eta profesionaletatik ere badira erantzunkizuna dituzten beste erakunde batzuk edo beste subjektu batzuk. Beraz, planteamendu horren arabera, eskuartze baten arrakasta ezin da neurtu emandako zerbitzuaren kantitatearen arabera edo kalitatearen arabera. Aldiz, kontuan hartu behar dena da, ea ematen den zerbitzu horrek benetan eragin baduen pertsona bati askatasun handiagoa emateko orduan. Izan daiteke parte hartzea indartuz, izan daiteke oztopoak ezabatuz, edota bestelako gaitasun batzuk emanez pertsona horri bere eskubideak baliatu ahal izateko. Beraz, galdera ez da pertsona horrek zer behar duen, baizik eta zer aldatu behar den pertsona horrek bere eskubideak guztiz egikaritu ahal izateko. Hori gertatzen da giza eskubideen ikuspegi horrekin lan egiten dugunean. Benetako iraultza bat da. Eta bada ere, esango nuke pertsonalizazioaren funtsezko oinarria. Arretanen pertsonalizazioaren oinarria. Eta ikuspegi horren arabera, erakundaren kalitateari erreparatu ordez berdintasunari, askatasunari erreparatzen diegu. Eta zer da nik eskubidetan oinarritutako ikuspegi esaten diodan hori, iruditzen zaidalako hori dela pertsonalizazio hori bideratu edo gidatu behar duen irizpidea. Hasi baino lehen ohar pare bat. Bat begien bistakoa da, beste agian ez da begien bistakoa, baina argitu egin behar da. Nazio Batuei buruz hitz egin dut, eskubideetan oinarritutako ikuspegia hitz egin dut, ulertu behar dugu zer momentutan dauden une honetan gure eskubideak. Hori beti azpimarratzen dut aldudan bakoitzean. Une delikatua da nazioartean eskubidei dagokienez. Ez soilik nazioartean, baina bada une delikatu bat. Giza eskubideen diskurtsoa gaur egun ez dago modan. Eta krisi handi bat dago, baitan Nazio Batuen, baitan ere eskubideekin lotuta. Baina iruditzen zait hain zuzen ere horregatik une honetan oso garrantzitsua dela giza eskubidei buruz hitz egitea eta onartzea giza eskubideak eta adostasun horri dei egitea. Eta mundu mailan, 58an adierazpena egin zenean lortu zen adostasun maila horri dei egitea. Adostasun
adostasun etiko bat izan zelako, gutxieneko baldintza batzuk jasotzen zituen adostasun bat mundu mailan lortu zena, nazioartean lortu zena, eta hori da bigarren oharra, orain dator. Eta bada eskubideak hainbat modutara interpreta daitezkela. Eta inoiz nire hitzaldiren bat entzun baduzue, barkamena eskatzen dizuet, beti esaten dudana errepikatuko dudalako. Gaur egun telebistan, ikus dezakegu, kondenatu egiten dela, herrialde baten inbasioa giza eskubideei aipamena eginez, eta katea aldatzen badugu, ikus dezakegu nola justifikatu egin den inbasio bat, giza eskubideen izenean ere, ez da. Beraz, ulertu behar dugu giza eskubideak beraiek ulertzeko hainbat ikuspegi daudela gaur egun. Ni saiatuko naiz eskubideak ulertzeko modu bat transmititzen hemen, nire ikuspegitik egokiagoa den interpretazio bat eskainiko dizuet, kontuan izan da ikuspegia aniztasuna dagoela, beraz nire ikuspegia emango dizuet, iruditzen zaidalako alderdi batzuk ukaezina direla, ezinbestekoak direla. Beraz, hori esan da, azalduko dizuet, duela urte batzuk giza eskubidetan oinarritutako ikuspegi horretaz. Nazio Batuek proposatu zuten, esan bezala, eta horretarako gogoan izan behar dugu ere nazioarteko arau esparrua. Hori gogoan izan da, analisia leku aldatu egiten da erakundeetatik pertsonen esperientziara aldatzen da ikuspegia, eta iruditzen zait gaur hizpide dugun gaia kontuan izan da, ezinbestekoa dela honi buruz hitz egitea. Pertsonalizazioaz hitz egiteko, alegia. Eta eskubideetan oinarritutako ikuspegi honen arabera, ez diogu erreparatuko ea politika batek nazioarteko estandarra betetzen dituen, ez da horretara mugatzen, edo ez da egiaztatzen bete beharrak eta eskubideak dituzten titularrak ongi identifikatuta dauden, ez da horretara mugatzen. Begiratu egiten da ea pertsona batek benetan duen bizitza bat datorren, estandarren horien araberako duintasunarekin, duintasun baldintzekin. Eta honekin lotuta dago ere gizarteek eta erakundeek eskubideak ulertzeko duten modua. Pertsona ardatz da, baina pertsona ez da gauza abstraktua, ez da eskubideen titular hutsa. Kokatua dago, bere bizitza historia kontuan hartzen da, bere bizitza proiektua kontuan hartzen da, eta horiek izan behar dira erreferentziak edozen esku hartze egin baino lehen. Eta ikuspegi horren arabera, badira zenbait dimentsio, hemen 10 aipatuko ditut, Eta iruditzen zait, 10 horiek badirela ezinbestekoak. Eskubidetan oinarritutako ikuspegi batekin lan egin nahi badugu eta pertsonalizazioa landu nahi badugu. Lehenik eta behin, abiapuntu gisa pertsonaren kontzeptua bera dugu. Eskubidetan oinarritutako ikuspegi horrek planteatzen duena da pertsonak ez garela isolatutako gizabanakoak. Eta gure eskubideak badaudela inguruan dugun errealitatearen mende. Horregatik, ikuspegi honen arabera pertsona 3 dimentsioetatik ikusten dugu. Eta iruditzen zait 3 horiek funtsezkoak direla. Eta desgaitasuna duten pertsonen 2006ko konbentzioaren lehenengo artikuluan deskribatzen da. Beraz, konbentzio horren lehenengo artikuluan definitzen da zer den pertsona bat desgaitasuna duena, baina egia da, definizio hori baliagarria dela pertsona bat definitu nahi badugu. Definitu egiten du zer den pertsona bat, dioelako, zer da desgaitasuna duen pertsona bat, esaten duena gutxi gorabehera zera da. Pertsona horiek baldintza anitza dituzte, hau da, gu guztio bezala, eta oztopoekin elkarrera egina dutenean, beraien eskubideak agian kolokan jartzen dira,
edo uste dut aipatzen duela oztopa direla eta ezin dutela berdintasunean gauzatu bere eskubidea. Bueno, iruditzen zait hau pertsona guztien definizio bat izan daitekela, ez da? Pertsona eta pertsonalizazioa ulertzeko orduan ulertu behar dugu pertsona bagarela baldintza multzo bat, bagarela identitate bat, bagarela egoera jakin batean aurrean dagoen pertsona bat, oztopa daudela, badugula kokapen bat gizartean, eta horren arabera baliatu ahal izango ditugula gure eskubideak, ala ez? Eta ala eskubideen titular abstraktu hori bada zerbait ukigarriagoa, ez da? Askotan juristek gauza abstraktuei buruz hitz egiten dugu. Baina kasu honetan, definizio horrekin pertsona zehatz bati buruz hitz egiteko aukera dugu. Definizio hori pertsona jakin bati ekartzeko aukera dugu. Eta gero sakonduko dut gehiago horretan, baina hala zaurgarritasuna eta elkarrekiko mendekotasuna onar ditzakegu gure giza esperientziaren ezinbesteko ezaugarri gisa. Bigarren dimentsioa, duintasunaren kontzeptua. Hemen ere, eta segurazki nire hitzaldi honetan zehar, behin baino gehiagotan aipatuko dut desgaitasunaren gaia, askotan ikertu izan dudalako, baina hemen ere berriro eskubideen historiari erreparatzen badiogu, eskubideen gaur egungo historia aztertzen dugunean iruditzen zait beti aztertu behar dugula zer egin den aldez aurretik. Zer egin da desgaitasunaren mugimendutik adibidez? Erreferientzia gisa izan dute mugimendu horretatik emakumeen eskubideen mugimendua, ez da? Bai da, oinarri asko eman dituen mugimendua giza eskubideen gaia ere ulertzeko emakumeen eskubideen aldeko mugimenduak ekarpen handiak egin ditu, ez da? Eta hor, gertatuen aldaketa bat da giza duintasuna ulertzeko modu horretan. Giza eskubideen diskurtsoa eraikitzeko giza duintasuna hitz egiten zen. Hori beti egiten dugu, ez da? Eta eskubideekin oso lotuta dago, baina horretarako oinarri zuen ideia bazen oso kutsu kapazitista zuen pertsonaren ideia bat. Eta guk, irakurtzen baditugu justifikazioak, zeinetan azaltzen den gizakio zergatik dugun duintasuna bat beti izan da erlijiosoa, eta ez dut honetan gehiagin luzatu nahi, baina bada justifikazio erlijioso bat, ez? Pertsonek duintasuna dute jainkoaren itxuraren arabera egindakoak direlako, baina badago beste bat arrazionalagoa. Gizakiok duintasuna dugu bakana garelako, bikaina garelako, beste izaki batzuekin alderatuta. Biek ere badute, eta izan dute betidanik ikuspegi kapazitista bat. Zergatik gara duinak gizakiak, arrazoimena dugulako, edo irizpide estetikoen arabera zerbait aztertzeko gaitasuna dugulako, gaitasunei buruz hitz egiten da behin eta berriz. 2006 arte, desgaitasuna ez zegoen sartuta giza eskubideen diskurtsoan. Desgaitasuna zuten pertsona baziren giza eskubideen diskurtsoaren objektu, baina ez subjektu. Beraz, aldaketa horren arabera, zer gertatu da? Aldatu egin dela, duintasuna ulertzeko modua. Duintasuna ez dago pertsonaren gaitasunaren mende. Pertsona batek duintasun berbera du, independente izateko duen eskubidearen arabera. Eta duintasun hori du guztio bezala, laguntza behar dugunean. Duintasuna ezin da soilik banako askatasunetik abiatuta eraiki. Duintasunerako parte hartzea eta kide izatea ezinbestekoa da. Komunitateko kide izatea ezinbestekoa da. Eta hor duintasuna aldatzeko, ulertzeko modu horretan aldaketa bat gertatu da. Eta hala, esku hartza bat egiten dugunean, kontuan izan behar dugu, duintasun hori zaindu egin behar dugula, eta batzuetan esku hartzak egiten direla, baina esku hartza horiekin, norberaren bizitza proiektuaren gaineko kontrolak galtza eragin daitekela, beraz hori guztia kontuan hartu behar dugu. Eta gizatalde batzuk estigmatizatu egiten direnean,
kaltetu egiten ditugu, baina gizarte aintzatespena ere higatu egiten da. Horregatik da garrantzitsua duintasuna babestea. Duintasuna babestea, oztopoak eraldatzea eta estereotipoak ere eraldatzea. Horiek eragotzi egiten dutelako aitortza bat egitea pertsona guztiei. Hirugarren dimensioa. Hor, eskubideetan zentratutako ikuspegiaren oinarrian badago ideia bat da pertsona guztio behar ditugu zainketak eta laguntzak gure bizitza osoan zehar. Eta zaurgarritasuna eta interdependentzia ez dira salbuespena, batzuei bakarrik gertatzen zaien zerbait, baizik eta giza ezaeraren berezko ezaugarri bat dira. Hau da, gizakia izatea dakarren, gizate izateak dakar hori. Eta hor, zaintzak ez dira egon behar laguntza ez dira ulertu behar laguntza erantzun gisa bakarrik, baizik eta pertsona guztien eskubideak bermatu nahi dituzten gizarte baten egiturazko elementu gisa ulertu behar dira. Gizarte baten egiturazko elementu gisa berriro diot, pertsonen eskubideak bermatu ahal izateko. Eta ikuspegi horretatik, laguntzak, sostenguak, hor bai funtsezko zeregina izango du. Horren helburua ez da izango pertsonaren borondatea ordezkatzea, baizik eta pertsona horien autonomia gauzatzea, bultzatzea, pertsona horiek aukeratzen duten bizitza proiektua garatu ahal izan dezatela. Zaintzak eta sostenguak ez dira prestazio batzuk sistemak alduenean eskaintzen dituenak, baizik eta horiek hartu behar ditugu beharrezko baldintza gisa. Hartara, bizitza independentea, parte hartzea, edo berdintasuna azalako oinarrezko eskubideak garatu ahal izateko, benetan gauzatu ahal izateko. Eta hartzaile diren pertsona onuradun horiek ez dira onuradun gisa ulertzen gehiago, baizik eta eskubide baten titular direla ulertzen da, eta hala, erakundeak, botere publikoak, ez dira gehiago zerbitzu hornitzaile soilak edo hutsak, baizik eta laguntza horiek eta sostengu horiek bermatzeko erantzukizuna beren gain hartzen dute. Eredu berri horretan. Laugarren dimensio garrantzitsua ikuspegi honetan, askatasuna, autonomia eta autodeterminazioa. Eskubideetan zentratutako ikuspegi horretan, askatasuna ez da hartzen interferentzia eza bezala bakarrik, eta autonomia ez da ulertzen gauzak laguntzari gabe egiteko gaitasun gisa, pertsona bat autonomoa da, baldin eta bere bizitza orientatua ahal izan baldin badu bere desioen eta bere proiektuen arabera. Eta horregatik ikuspegi honek hartzen du kontzeptu bat, autonomiaren kontzeptu bat oso zehatza, hau da, autonomia erlazionala hartzen du. Pertsonek gure autonomia eraikitzen dugu, besteekiko harremanetan, besteengandik jasotzen ditugun sostenguei esker, gure loturei esker, horiek egiten baitute posible gure erabakiak hartu ahal izatea. Eta berdintasuna bermatzea ez da bakarrik aukeratzeko gaitasuna errespetatzea, baizik eta ingurune irisgarria jartzea, komunitatea indartzea, oinarrizko baldintza batzuk eskaintzea, eta hori guztia azken finean zein helbururekin? Pertsona horien egiazko aukerak hobetu eta zabaltzea. Bosgarren aukera, bosgarren dimensioa, oso garrantzitsua. Berdintasun inklusiboa. Egiturazko diskriminazioaren eta intersekzionalizazioaren alor horretan edo esparru horretan. Hemen naiz luzatuko, baina denbora izango bagenu interesgarria da ikustea. Ikustea berdintasunaren ideiak bere bilakaera izan duela, gaur egun ezin dugu berdintasunaz hitz egin kontuan hartu gabe, adibidez, egiturazko diskriminazioa, kontuan hartu gabe intersekzionaltasuna, eta hemen ere aipatu beharra dugu, desgaitasuna duten pertsonen eskubideen diskursoak, hor Nazio Batuen Erakundeko batzordeak eta badu bere indarra, konbentzioa aplikatzearen aldekoa, eta hor gaur egun giza eskubideen diskursoa indarrean dago, eta batzorde horrek
deitzen dio berdintasun inklusiboa honi, beraz. Kontua ez da persona guztiak berdin tratatzea edo diskriminazioa eragoztea, baizik eta desberdintasunak, berdintasun ezak badu jatorri egiturazko bat eta eragin desberdina du pertsona desberdinengan. Eta horregatik, beharrezkoa da berdintasun inklusibo eta sustantiboaren ikuspegin hori aintzat hartzea eta esklusioa eragiten duten baldintzen aurka lan egitea. Hor, diskurso batzuk badaude, datu okerretan oinarritutakoak, hau da, denok berdinak gara, aukera berdina ditugula, hori okerra da, eta uste horietatik abiatuta badago diskurso oker bat. Berdintasunaren diskursoak abiatu behar du onartzetik denok desberdinak garela, eta zer eztabaidatu behar dugu, zer adostu behar dugu, desberdina egiten gaitun hori zer den, posizioa, baldintzak, eta beste hainbat faktore, honek tratu desberdina edo tratu berdina justifikatzen ote duen. Tratu berdina egotea posizio ezberdinetan, behar bada, ez da egokia. Honek zer ekartzen du? Estereotipoia aurka egitea, aukerak birbanatzea beste modu batea, inguruneak ongi egokitzea, eta zentzu horretan, eta noski nola ez, inklusioaren alde apustu garbi bat egitea, hori ere bai. Eta nik badakit, denok badakizuela, baina inklusioa ez da pertsonak egokitzea sistemara, baizik eta sistema hori eraldatzea. Hartara pertsona guztiok izan ditzagun gure eskubideak gauzatzeko aukera. 6. elementua, komunitatea, hori Sailburu Andreak ongi nabarmendu du horren garrantzia. Hau, oso garrantzitsua da, batzuetan ez da ongi ulertzen, edo batzuetan batzuek ez dute ongi ulertu nahi. Personalizazioaz ari garenean, personalizatzea ez dago komunitatearen kontra, baizik eta ideia erabat kontrakoa da. Hau da, personalizazioak ulertzen ditu eskubideak, eta hala komunitatea ez da testuingurua, baizik eta baldintza bat da. Hartara eskubideak behar bezala gauzatu eta hietaz gauzatu alizateko autonomia, parte hartzea, bizitza independientea, ez daude prestazioen mende, zerbitzu individualen mende bakarrik, baizik eta lehen esaten genuena, ingurune irisgarriak, sostengurako sareak, konfiantza sareak, hurbiltasunezko zerbitzuak, komunitateak, hori dena azpiegitura bat da. Eskubideen azpiegitura bat, 3 funtzio nagusi. Eskubidea gauzatzea posible egiten du, aitormena eta inklusio soziala bideratzen ditu, eta gainera komunitateak parte hartu behar du politiken definizioan eta ezarpenean. Eta zer gehiago, komunitatearen protagonismoak ezin du balio estatuaren betebeharrak ordezkatzeko edo komunitatean existitu daitezke beste espazio batzuk desberdintasuna edo esklusioa reproduzitu dezaketenak, hori ere ez da posible. 7. dimensioa, obligazioak. Eskubideetan zentratutako ikuspegiak aurrerapen bat ekarri du, eta da diskursoan txertatzea obligazioen afera. Hau da, ikuspegi hau, nire ustez zuzena da, personalizazioa ulertzeko, eta nolakoa izan behar diren eskuhartze sozialak, hor hartzen da eskubideak bermatzeko sistema bat eta prestazioen sistema bat. Eta prestazioen sistema hori zer da? Ez da eskubideen eredua, baizik eta eskaintzen dira hainbat sostengu dauden baliabideen arabera. Eta eskubideak bermatzeko sisteman, ostera, hor badaude badago eskuhartzen sistema bat, eta hor badaude pertsonek beren eskubidea gauzatzeko sistemak eta baldintzak, eta horretarako ongi ulertu behar dira sostenguak, asistentzia pertsonalak, inguruneak, ez asistentzia gisa, baizik eta eskubideen berme gisa. Benetako eskubideen berme gisa. Eskubideen ikuspegiak banatzen ditu ardurak sektore guztietan.
gizarte esku hartzeekin zerikusia duten sektuetan. Estatuak baditu eskubideak bermatu eta babesteko ardura. Sektore profesionalek ere badituzte beren betebeharrak, komunitateek ere bai. Eta pertsonek ere bai, parte hartzen duten pertsonek ere beren ardura dituzte. Zentzu honetan. Hau da, pertsonak dira gizarte eskuartze horietako destinatarioak nolabait, eta horiek ere, edo hartzaile dira, eta beraz, badute, korresponsabilitate logika horretan, beren ardura. 8. dimensioa. Mugak. Honetan zentratuko naiz argudio ekonomikoan, oso argudio garrantzitsua iruditzen zait. Hor, eskubideetan zentratutatako ikuspegian onartzen da ez dagoela eskubideari absoluturik, baina aldi berean esaten da eskubideen mugak beste eskubide batzuetan daudela, beste eskubide batzuen hasieran. Eta ez dela efizientziagatik eta aurrezpenagatik eskubidea mugatu behar. Eskubide bat ukatzea bakarrik da zilegi beste eskubide bat aitortzeko beharrezkoa denean. Hau, proportzionaltasun afera bat baino ez da. Hor, kostua kontuan hartu behar da, baina ezin da izan arrazoi nahikoa bere kabuz. Arrazoia beste eskubide bat izan behar da. Hau da, beste eskubide bati egiten zaion kaltea. Hor izan daiteke arrazoi bakarra. Eta hau ere garrantzitsua da. Eskubideen ikuspegiak zer proposatzen du? Gero aipatuko dut. Politika publikoak ebaluatzeko modu desberdin bat. Ez da nahikoa ebaluatzea zenbat kostatzen duen, baizik eta balio etxi behar dugu zer nolako ekarpena egiten duen politikak, kalitate demokratikorako, autonomiarako, inklusiorako. Horretarako baditugu tresnak. Hau dena ebaluatu alizateko. Ez bakarrik ohiko ebaluazio ikuspegi batekin, baizik eta bestelako ikuspegi batekin. Hartara, autonomia, berdintasun eta inklusioari balio eman alizateko. Eskubideak ez dira gastu bat, baizik eta gizarte inbertsio bat dira. Ongizatea, kohesioa, aukerak sortzen ditu komunitate osorako. Eta garrantzitsua da gizarte esku hartzen ikuspegirako ere. Eta erakundeak ere kontziente izan behar dute, exigitu behar dute, esku hartzen kalitatearen ebaluazioa ere, dimensio hori kontuan hartuta egin dadila une oro. 9. afera. Kontuak ematea, garantasuna eta erreparazioa. Honi ezin zaio uko egin, kontuak ematea oso gauza oinarrizkoa da eskubideen ikuspegian. Eskubideak errealak dira, baldin eta pertsonak jakin baldin badezake dena, erreklamatu baldin badezake, kalte egiten dieten erabaki horien inguruko edozein aspektu. Informazioak irisgarria izan behar du edozein munetan, kexu eta errebisio prozedimenduak egon behar dira, eskubide batzordeak entitateen barruan ere bai, ebaluazio mekanismoak egon beharko dira, eta beharrezkoa den guztietan egon beharko dira erreparazio moduak ere. Izan ere, erreparazioa ere elementu funtsezkoa da era horretako testuinguru batean. Eta kontuak ematea ere eskakizun edo betekizun etiko bat da. Hau da, boterea dutenek beren erabakia justifikatu eta esplikatu behar dituzte. Kaltetutako pertsonen aurrean besteak beste. Eta erreparazioa ez da kalte individuala egiteko, kalte individuala konpontsatzeko, baizik eta politika horiek hobetzeko, oro har. Eta azken elementu gisa, esku hartzen eta erabakien zilegitasuna. Aspektu ere nabarmendu nahi dut. Ikuspegi edo eskubideen zentratuako ikuspegiaren arabera, erabakien zilegitasuna ez da bakarrik legezkoak diren arabera, teknikoki zuzenak diren ala ez kontuan hartuta, edo erakunde demokratikoek hartutakoak diren ala ez kontuan hartuta. Zilegitasun hori zeren araberakoa izango da? Gure ikuspegi honen arabera, zein izango da? Giza eskubideak errespetatzeko, eraginkorrak egiteko eskatzen baldin badute, zilegi izango dira erabaki horiek. Hau da, erabaki batek pertsona baten bizi proiektuari zuzenean eragiten dionean, pertsona horren zilegitasuna, borondatea, lehentasunak, bizi ibilbidea errespetatzearen alde egoten baldin bada, orduan zilegitasuna izango du.
eta ez da, erabaki etzeko gaitasun hori ordezkatuko inongo momentuan. Hau da, izango da, eskubideak gauzatzearen alde egingo duen indarraren araberako izango da, erabaki esku hartzen zilegitasun hori. Eta bestalde, orain, eta denboraz luzatzen ari baldin manaiz, esaidazu hemen xerez, Ze denbora pixkat utzi nahiko nuke bukaeran galderetarako, ahal izan ez gero bintzat. Beraz, goazen orain, jarraitzera, eskubideetan zentratutako ikuspegi horretan pertsonak ez dira zerbitzuen hartzaile hutsak, baizik eta, hori baino gehiago dira, beren bizi proiektuaren protagonista dira pertsonak, ez dute posizio pasiborik, baizik eta aktiboki parte hartzen dute bere bizitzaren definizioan, eta esku hartzen definizioan, diseinuan, ebaluazioan. Hau da, pertsona hartzaileek izan behar dute jasotzen duten erantzun horren ekoizle eta arduradun besteekin batera, parte hartzen duten gainerako erakundeekin batera. Pertsonalizazioa. Ez da pertsonentzat sistemak egiten duen zerbait, baizik eta pertsonek eta pertsonarekin batera sortzen den prozesu oso bat. Eta hau da, eskubideetan zentratu ikuspegiaren esparru orokorra. Saiatu behar dugu hau arreta eredu bat bihurtzen nolabait. Eta aurkezpenean ere adierazi dute, EDI proiektua zuzentzeko aukera izan nuen behin, eta gaur egun ere haren jarraipen diren proiektu batzuk zuzentzen dihar dut, eta hor zerrari gara lantzen, besteak beste. Pertsonalizazioa ulertzeko modua eskubideetan zentratutako ikuspegi horretatik. Eta hor ikusten ditugu, badaudela arreta ereduetan kontuan hartu beharreko afera garrantzitsuak. Esparru honek zentzua du, baldin eta esku hartzeko modua aldatzen badugu noski. Eta zentzu horretan, gu ari gara lantzen eskubideetan zentratutako arreta. Hau da, zerbitzu eta zaintzetara eskubideetan zentratutako ikuspegia eraman nahi dugu, oinarrian. Eta nola ez, horretarako pertsonarengan oinarritutako arreta landu behar dugu. Pertsonak hartu behar du esku hartzearen zentroa, baina aldi berean, pertsonarengan oinarritutako arretak, zerbitzuak gizabanako bakoitzaren beharretara, nahietara eta lehentasunera egokitu nahi dituen bitartean, eskubideetan oinarritutako arretak galdetu egiten du. Zein eskubide dauden konprometituta, nork duen eskubide horiek bermatzeko bete beharra, eta nola eska daiteken eskubide horiek betetzea. Eta zentzu horretan pertsonalizazioa ez da gehiago praktika profesional egoki bat, eta bihurtzen da giza eskubideetatik eratorritako eskakizun edo exigentzia bat. Eta honela aldatu egiten da esku hartzea ulertzeko modua. Zer aldatzen da? Pertsonaren posizioa. Ez da gehiago zaintza hartzaile huts bat, eta bihurtzen da eskubideen titular bat. Bere bizi proiektuaren protagonista da, eta berari dagozkion erabakietan parte hartzaile aktibo bihurtzen da. Eta aldatzen da profesionalen papera ere bai. Eskubideetan zentratutako arretan gauza bat nabarmentzen da. Profesionalen zaintza bera nabarmentzen da. Eta haien eskubideen zaintza. Zergatik? Oso elementu garrantzitsua delako. Haien funtzioa ez da bakarrik balioestea beharrak edo errezetak preskribitzea, baizik eta autodeterminazioko prozesuetan laguntzea, eta azken batean pertsona horrek berak nahi duen bizibilbidea egintezan ahalbidetzea, nolabait. Bideratzaile bihurtzen dira eta erraztaile, eskubideen erraztaile, fazilitatzaile bihurtzen dira. Hori da profesionalen papera, nagusiki. Erraztaile bihurtzen dira, bideratzaile, eskubideen bideratzaile. Eta bestalde, erakundeen papera ere aldatzen da, kalitatea ez da protokoloen betetze mailaren arabera neurtzen, gehiago, baizik eta benetazko inpaktuaren arabera, esku hartzeak eskubideen gauzatze horretan duen benetazko inpaktuaren arabera. Hori da ongi neurtu behar dena, eskubideetan dagoen inpaktua. Esku hartzeak daudenean. Neurtu ezin daitekeen inpaktua? Ez dakit, galdetu daiteke, ea zerbitzuak ongi funtzionatzen duen, baina
galdetu behar duguna da, benetan zabaltzen da pertsonaren autonomia? Benetan bultzatzen da autonomia eta berdintasuna? Inklusioa, benetan bultzatzen ari gara pertsonen parte hartzea? Funtsezko elementua, komunitatearen txertatzea. Lehen esan dugu, eskubideak ez dira gauzatzen bakarrik persona eta profesionalen harremanaren artean. Ez, gauzatzen dira, auzoetan, familietan, elkarteetan, sare sozialetan, horregatik komunitatea ez da, lehen esaten nuen, ez da testu inguru hutsa, baizik eta aktore bat da, eta parte hartzen du zuzenean, ingurune egokiak sortzerak orduan, sostengo amaterak orduan, eta beste hainbat momentutan ere bai. Eta badago oso gai garrantzitsu bat. Eta zati hau bai, bukatu nahiko nuke. Ebaluazio sistemak oso zati garrantzitsuak dira. Nola ebaluatu? Pertsonalizazioa. Tradizionalki, ebaluazio sistemak zentratu dira baliabideak neurtzean, prozedimenduak edo gogobetetze mailak neurtzean. Hau da, galdetzen dugu zema pertsona hartatu ditugu, zema sostengo eman dira, bete aldira protokoloak, pertsonak satisfetxo edo gogobetuta dauden ala ez, eta hori garrantzitsua da, baina ez da nahikoa, helburua izaten baldin bada, ez zerbitzu bat ematea, baizik eta bermatzea eskubide horiek. Eta beraz, zer aldaketa behar dugu? Alde batera utzi behar dugu galdera hori ez? Ongi eman dugu zerbitzua? Baizik eta galdetu behar dugu. Benetan pertsonaren bizitza hobetu dugu, beren eskubideen gauzatze mailari dagokionez? Horrek esan nahi du, ebaluazio ere emaitzen arabera neurtu behar dela, eguneroko bizitzan lortzen diren emaitzen arabera. Pertsonak aukera gehiago ditu bere kabuz erabakitzeko bere bizitzaren gainean, aukera gehiago dituen ala ez komunitatean parte hartzeko, zabaldu diren bere harreman adierazgarrienak, autonomia irabaziote den sostenguei esker, edo ez, kontrol gehiago duen bere bizi proiektuaren gainean ala ez, ebaluazioa ezin da izan kontrol administraziorako ariketa hutsa, baizik eta benetako berme instrumento bat bihurtu behar da. Eta lehen esan dizuedan hori nabarmendu nahi dut. Honek behartzen gaitu. Aitortzera, eskubidek balio soziala sortzen dutela eta inpaktua dutela. Ekonomikoki ere, neurtu dezakegu inpaktu sozial hori. Esku hartze batek autonomia areagotzen badu, isolamendua murrizten du, parte hartze komunitarioa areagotzen du, besteak beste. Eta horri esker pertsonak bere bizitza kontrolatu dezake, bere ongizatea areagotzen da, bere parte hartze soziala asko areagotzen da, bere beharrak murrizten ditu, komunitate osoarentzako onuragarri da, eta hau benetan da prebentzioa eta benetan neurtu egin behar da, kontuan hartu behar da ebaluazioak egiterako orduan. Esku hartze horiek ebaluatzeko orduan. Eta bukatzera noa. Gaur egun badakigu, personalizazioa ez dela bakarrik zerbitzua pertsona bakoitzari egokitzea, hori ez da nahikoa. Zerbitzu bat egokituta egon daitekera bat, baina hala ere paternalista izaten jarraitu dezake, edo kultura existentzialista batean egoten jarraitu dezake, entzun dezake baina ez errespetatu, babestu bai baina mugatu egin dezake ere, eta zentzu horretan, zer lortu behar dugu? Pertsonalizazioa beste modu batera ulertu behar dugu. Aitortu behar dugu pertsona guztiek eskubide bera dutela beren bizitza garatzeko. Hain zuzen ere, desberdinak eta anitza garelako, horregatik behar ditugu sostengu, aukera eta testuinguru desberdinak eskubide berberak gauzatzeko. Pertsonalizazioan ez dira eskubideak individualizatzen, baizik eta horiek gauzatzeko baldintzak individualizatu behar dira. Eta hori da gure erronka, gizarte zerbitzuetan, 21. mende honetan. Eta erronka horri ezin diogu aurre egin eskubidetan zentratutako ikuspegia kontuan hartu gabe noski. Zuen esanetara gelditzen naiz, galderetarako edo zuen iradokizunak eta kontsiderazioak entzuteko. Eskerrik asko, Rafael. Galderarik. Quería preguntarte si... Galdetu nahiko nizuke.
ikuspegi edo eredu honek badu nolabaiteko islarik araudietan, autonomia erkidegoren bateko arautegian, Espainian edo nazioartean, badago nolabaiteko islarik? Tira, ikuspegi honek, azaldu dizuedan ikuspegi honetan, nazioarteko giza eskubideen sistema batetik edaten du. Nazioarteko sistema horretatik edaten du. Zer gauzatzen da? Tira, lantzen ari dira, estatu mailan, esango nuke, arreta sistema aldatzeko proiektuak badaude, pertsonaren autonomia bultzatzeko eta mendekotasun egoeran dagoen pertsona hartatzeko, eta hor badute horren inspirazio bat. Hau da, giza eskubideetan oinarritutako ikuspegian inspiratuta daude nolabait. Eta zerbitzuen kalitatearen ebaluazioan ere bai. Hau da, gaur egun alor horretan egiten ari den lana hor inspiratua dago, hau da, zerbitzuen kalitatea nola balioetsi, estatu mailan, adibidez, badago hor proiektu garrantzitsu bat. Eta hortik edaten dute proiektu hauek edo badute zerikusia ideia horrekin. Autonomia erkidegoetan islatu ote den dagoeneko? Esango nuke, edo pentsatzen du behintzat, badagoela autonomia erkidegoetan arautegi bat ona hurbiltzen dena. Eta guk, eta hortan ari zaretenok badakizue ongi, elkar bizitza lortu behar dugu. Hau da, alde batetik badago logika bat, errealitatearen logika bat, eta beste alde batetik logika juridiko bat, eta desberdinak izan ohi dira. Logika juridikoak esaten digu eskubideak direla zerbait estatukoa, badakigu estatuaren konpetentzia direla, esan dezagun horrela, baina deno dakigu errealitatean zer gertatzen den. Eskubideak betetzeak zerikusia du gizarte politiketin, askotan, eta hori autonomia erkidegoen mende dago. Eta hor badaude logika desberdinak, eta horrekin bizitzea konplexua da, baina iruditzen zait, aurrez aurre dugun erronka handi badela, eta hori izango da kontua. Beste galderari? Alguien más? Beste norbaitek, badu galderarik? Pues muy bien, eskerrik asko. Edarki, eskerrik asko, Rafael, aurrera jarraituko dugu jardunaldiarekin, eta hurrengo bat arte. Eskerrik asko zuei. Ahora sí, vale. Pues continuamos con... Jarraituko dugu programarekin, hitzaldi inspiragarri honen ondoren, ikusiko dugu nola bermatu dezakegun, nola lan egin dezakegun giza eskubidean ikuspegia errespetatzearen alde, bizitza osoak eraman alizateko, pertsona guztientzat. Hau da, goizean zehar entzun dugun hori dena bermatu alizatzeko 2 profesional ditugu, Xabier eta Laura. Eskertzen diet, etorri izana, ezatozte ona, nire ondora. Nahi duzuen moduan eseri zaitezkete,